Haupa, danoi, egunon, atzaldeon, apiriak 13, astelena, konfinamenduan, pues ya momentu latzak, pixua eta beste, eta ez daukat gauza handirik esateko, pare bat gauza itxen nabil, baina gaur ez ditut igoko. Alde batetik, abesti batzuko moldatzen nago, balkoien inguruko letrak eta idatzi batzukin, eta moldaketa horrek lantzen nabil, eta grabaketa batzuk itzen, eta beste alde batetik nabil bebai itzen, nabil jarraitzen jende asko zuzenian, streaming eta internet bitxartez, eta ingotu dut orako zerrendatxo bat gomendio batzukin, niri gustatza jaten bai musikari, bai pintore eta artista plastiko itzen da esena streaming edo timelapse bideoak, timelapse stop motion bideoekin, ordu asko irauten daben prozesu piktorikoak laburtu eta making of antzekoak. Denetako ustot pedagogikoki eta ikasteko, eta, egun honetxetan akuarela lantzeko, ero pintura lantzeko, interesgarria izan lehikela. Eta musiko honako itxa. Bestalde ikustia, lehiotik eta balkoitxik ikusten dutela, gaur, ez dakit, sekula baino ertzain eta municipal gehiago, vigilatzen inguruak, eta ez dakit, konfinamendua pixkat, vigilantzia askokin eta eramaten. Agur, danoi, besarkadak.